arrantza iraunkorreko praktiketan mundu mailako erreferentea izateagatik. Eta iraunkortasunerako zientziaren alde egiteagatik, Bermeo lidera da atunaren kudeaketa jasangarria defendatzeko mugimenduan. Zorizonak emon gure dotez, Bermeoko atunontzi kongeladorieri urteroko demostrado zuen eskarmentu egaz lortutako erreferentzialitasun hori goraipatzeko nik uste dut saria proposa dela, egaluze saria, eta erronka barrizetan alkarregaz lan egitzie benetan plazer bata. Ilusioz beteriko proiektu baten enbarke gara. Desberdinen arteko tripulazio bat egin du. Eta arrantza munduek erakutsitako izaera abenturero eta ekintzaile hori praktikan jarri dugu. Gure produktuen eskaparate paregabe dela, gure kulturien, gure nortasunen, gure berbaitzeko berien eskaparate paregabeen zauzien, beraz, disfrutatu, danok, herritar guztizek eta Bermeora datozenak, bai, azteburu ederra datogulako aurretik eta ondo pasa. Badako zela, beraz, izan garana eta garana kontutan izanik, munduari behituten gauz, ideia, harreman eta zagutza barrizek erakartzeko gure herriren eta garapen sozioekonomikoe hori bai, iraunkorra lantzeko eta lortzeko. Eta maitzuko dut, iruditzen datorren esaldi bategaz, eta dino egin dezagun iraunkor Bermeotarrerara. Arrantza iraunkorra, arrantzak irauteko egin nahi dugu, oziargoen zaintza bizirik irauteko egin nahi dugu, eta kultura eta nortasunaren zaintza herri bat bizi irauteko.